będzie plasa do Ryja. Byla si ja w minutu, bo plasa pocenie, ma ta zresztę kolejna. Eta emendik aurrera. Zaintasunak aruntzen jugu dira. Kontuan, ardezazuten zein egoera dagoen plaza, azkeneko egin plaza, berakoan berrogeta zazku segundu, eraman dute herria, gorako, minutu eta emezortzen segundu eta, minutu bat eta emezortzen segundu. Plaza, osatu dute, etxekoak amazazpi minutu eta hogeita bi segundu goden morarekin. Emezortzen gara izango dute berako hau. Eta hau duzera horra ziren. Eta ikusera, batzen dute daria, bila eta zazki, emeritziaren plaza. Erretxe, emeritzi, minutu, eta horretan batxe hundu. Azkeneko horretan batxe hundu, eta batxe hundu. Eta bukatu da, bukatu. Denbora. Nahi ere horretu zuen. Atxeden hartu zumara komitiak. Xalio Zaldu, Aymar Alberdi, Jesus Nin, Mikel Arostegi, Asier Juanena, Juan Marilo Goru, Agurza Armalea, Unigo Etxaniz, Eugenio Jimenez, Mikel Zabaleta, Inigo Zaldu, eta Sergio Txau. Asier Itaiurre, Xalio Urrate, Aitor Gintarazu, Juven Zabalo, Robert Sinovas, Jesus Gintarazu, Mikel Olarresta, Iñaki Etxani, Jesus López, eta Iñuan Dominguez. Eta gantzatza bost minutu eta horretan minutu, Zorinako, Demona Dari. Denbora, amazazpigarren plaza hortarako, beraz, sartu dira sartu azkeneko minutuan. Ekena etxean geratuko aurten, Zumarrako taldearentzat izango da, bigarren aldiz, aurrenekoan eta da. Eta, benetan txalo barri ere, horiek egindako lana, hartzabide, eraikuntzari esker, Zumarrako udalari bezala, eskerrak ere, gaurko saioaren laguntzaile izateagatik. Hola! 10 zentimetro. Plaza giroa... Zaskotarak inaurea, jarri... Horretu, sobre alabez, hori zango da. Importantena, lehenkoak ere gaira, jarkitzeko, eko gori. Eta, horretu, zumarako, uretxoko amari egutia. Hola, ¿qué es eso? Echan esto acá. Bueno, ahí. Bueno, ahí. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Bueno, bueno. Eta ez buru guztiak orain dukanean ere. Hemen dugun, batera hau,
Etxe horren bat ezetan da. Gero bi lupa jazten gondolo gondela. Urtereta, eta ari duzude. Horro duzude, eta ari duzude, eta ari duzude. Aira, ari duzude, ari duzude. Aira, bitxi, bitxi, bitxi. Hala, horto duzu, eman duena, eskatik esko, eskio. A ver, el bandero. Txerkatze, bai. Ah, tori du, mata, hostia. Eo, ne?